Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Lehenbizi bi gauza erran ditut. Bat, urten ere ikurrina zugula paratuko, bere lekuan horregonen da makila, lekuko, ea helduren urtean paratzerik badugun, paratizue paratzeak gero ondorio txarrak izaten ditula, eta horregatik ez dugu paratuko. Eta gero, erran nahi dut ere, etxaferua botako dutela Salvador Madariagak eta Jose Mari Ordoki. Eta, urten horrela erabaki delako, 85 urtetik gotikoek botatzea. Idoia, heldu dira Arantzako bestak? Eta bestak zertarako dira, Idoia? Ongi pasatuko. Eta ongi nola pasatzen da, Idoia? Neskat eta mutilek eta zahar eta gaztea. Abina, nola? Nola pasako dugu ongi? Elkarre respetatu. Eta denok pasa behar dugu ongi orduan? Bai, denok batera. Denok batera? Bai. Orduan, zer erranen dugu? Beraz, ongi pasa. Ongi pasa. Ongi pasa bestak. Eta gora, Arantzako Andre Mari besta. Horixe, gora! Haupa, Arantzako bestak! Ongi pasatu denak! Hemendik. Handik, goituko. Hortxe, listo, segi atzera. Jose Marin partetik!
egunon! Detaile txiki bat, leheno iparralde esateakoan, Naparro iparralde esan nahi ninda, bueno, herri txiki bat eta gozatzeko moukua, osake, dena bateiko lleu, hau pasue! Every day, things are getting worse. Time to la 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 oh. Time to la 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 oh. Kerrago Merkatura eraman zintudan Eta denok barrene Txakurrari Gaukeri Zorik gabe badakizu Altxan behar da burua Egunero Denak kerrago Egunero Denak kerrago Sasoy la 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 oh. Sasoy la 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 oh. Egunero dale pizza esta casi Mi eskerra erantza! Noren bat, ez dakit. Eta gu ja goraka jungo geha, osak eskerik asko eta gero bagatoz berriro. Disfruta hau zuen semea nahi lagun eta... Gazte bazkaritzeko eurek ikatzen dituzte. Banatzen. Ez dira, burutze ekarrian duzera.
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.